Kaixo, egunon. Leheneko eta behin eskerrak emun IMH-ri gonbidapen hau egiteagatik, eta, niri tokatzen zaidana da TELP tailerrak edo azaltzean. Norberaren hizkuntza portaera aldatzeko gakoak edo. Berez, TELP tailer horiek badute beren aita eta beren ama, eta herrialde katalanetan kokatuta dago. Hau Katalunian eta Valentzian konkretuki abiatutako tailer bada. Sortzaileak Ferran Suai eta Gema San Ginés, Valentziako Unibertsitateko psikologia irakasleak, eta beraiek ja 100 tailerretik gora eman dituzte herrialde katalanetan, eta Euskal Herrian ere hainbat. Duela urte pare bat, gehiago, eurekin harremanetan jarri ginean, Euskal Herria lehenengo etorri zenean, eta TELP tailer hau Euskal Herrira egokitzeko lanetan edo hasi ginen, ez? Nola, Katalunian eta Euskal Herrian ze gauza desberdin ditugun, baina oinarri-oinarrian ideia handik dator. Horregatik TELP izena bera ere. Hori komentatu ostean, lehenengo eta behin, zein da TELP tailerraren helburua edo? Eta helburua da, lehenko izan egon naiz Daniel Elmosillaren saioan, eta berak aipatzen zuen banakoak duen garrantzia, ezta? Eta guk ere hemen hori azpimarratu nahi dugu, ezta? Norbanako mailan kokatzen da, ikuspegi psikologikotik norbanakoak bere portaera propioa aldatzea, hori da bilatzen duguna, eta gainera, euskeraz egitean, gure kasuan portaera linguistikoaz ari gara, euskeraz gehiago egite hori, ezta? Eta egite horretan, ezerosotasun hori kentzea, eroso sentitzea, hori da klabeetako bat, ezta? Hortarako, oinarri-oinarrian, bideratzen dugu kontua hizkuntza asertibitate maila batera eramatea, ezta? Eta, poliki-poliki baliabide batzuk sortzen joatea, gero bakoitzak baliabide propioiek erabili izateko. Hau ez da, esan nahi duenean baliabideak eta esan nahiko nuke, baliabide guztiak ez direla guztiontzako. Autu bat egin beharra dago. Norbanakoaren izaera, norbanakoaren jokatzeko modua aintzat hartuta, baliabide bat edo bestea, edo handikoa, aprobetxatu behar dugu. Eta gainera baliabideak sortu egiten dira. Nik ez dizkizuet hemen ze baliabidean, edo tailer honetan ez dituzu ikusiko baliabide guztiak. Ez, baliabideak tailerrean bertan sortzen joango gara jendearen parte hartzearekin, eta nik egoera honetan hau egin dut, nik beste honetan hau egin dut, ze kontutan hartu dut, harek esandakoa niretzako interesgarria izango da, nik esandakoa bestearentzat, eta hori da oinarri-oinarrian tailerrearen funtsa, ezta? Hortik, nolabait, norberaren esparru propio hortatik abiatuta, eragin espansibo bat eukitzea da, helburua. Garbi izan da, nik gehien kontrolatzen dudana, psikologiaren ikuspegitik da, neure portaera. Neure portaera hori, izango da, nik alda dezakedana edo aldatzeko saiakera egitea daukadana. Segurazko, nire portaera aldaketa batek, ingurukoengan, besteengan eragin bat izan dezake, eta hori da bilatzen duguna. Orduan, hau esan da, puntu garrantzitsuetako bada, tailer hau nori zuzenduta dagoen. Ez da tailer bat, edozein, euskalgintzako edozein pertsonari zuzenduta dagoena. Tailerrak eskatzen du, euskaraz egiteko gogoa duen pertsona izatea. Abia puntua hori da. Hizkuntza kontzientzia dunak izatea. Hoiek, abia puntu ditugu. Beraz, gogorik ez duena, euskalduna dena, baina hitz egiteko, euskara erabiltzeko asmorik ez duena, ez da izango tailer honen bezerorik egokiena. Orduan, pixka bat, nora zuzenduta dagoen tailerra, hori utzita. Zer dakar berri? Hau da, beste ikuspegi bat, osagarria izango dana beste edozein metodologiakin lanketarekin.
honek ez du beste metodologia bat baztertzen. Gehitzen duena edo egiten duen ekarpena da, jende multzo horri, euskara egin nahi duen multzo horri, baliabide batzuk eskaintzen dizkiola. Orduan hori da pixka bat proposatzen den begirada berria. Eta beti be oinarrituta progresibitatean. Erresenetik zailerako bide batean, eta hor, poliki-poliki, aurrera egiteko baliabideak edukitzea. Tailerrak berez 10 ordu ingurukoak izaten dira, bai? Gero lekuan lekuko moldaketak egiten ditugu, baina tailerra bertan ez da horretan bukatzen. Hau da, tailer nolabait izango genuke aurrez aurrekoa edo horretan 10 ordu baten zentratzen ditugu, baina gero eskatzen du jarraipen bat, eskatzen du lanketa bat, bai? Lanketa hori izan daiteke maila personalean egin daitekena edo taldekako lanketa bat, bai? Lehen esan dutena, norberaren espazio propioan kokatzen gara. Ez gara arituko albokoak euskara egin dezala esaten. Ez, hori ez da helburua. Helburua da, nik euskara egitea. Nik euskara egin nahi dudalako. Eta orduan, nik edukitzea behar beste baliabide egoera ezberdinak aprobetxatu alizateko euskara erabiltzen. Hori da helburua. Tailerrean asko jokatzen dugu, eta lehen esan dut, bakoitza duen esperientzia horrekin. Probatu eta probatze horretan, baliabideak probatu eta probatze horretan, baliabide horiek ze emaitza ekarri dizkioten, aztertu, ikusi, konpartitu, tailer dinamikoa edo praktikoa izan nahi du, eta hortan saiatzen gara, ezta? Zer lantzen da, eduki aldetik eta hor lantzen duguna, lehenengo eta behin izaten da, hizkuntza baten galera nola gertatzen den, ezta? Ikusten dugu, hizkuntza bat, eta gure kasuan azkenengo honetan, ez dakit, adibide praktiko bat esateagatik, Otsagiko kasua, ez? Otsagi, Nafarroandakoen herrialde bat, eta orain dela oso gutxi, euskara erabat galdu zen, bai? Ze gertatu zen Otsagin, euskara herri horretatik galtzeko. Eta hori pixka bat aztertzen dugu, ze eragin daukan batek, edo pertsona batek kanpotik datorrenak, komunitate konkretu batean, eta hor ze indar eta zer sortzen den. Ikusten dugu, hizkuntza baten galera nola gertatzen den. Saiatzen gara, guk geuk daukagun portaera hizkuntza ez erabiltzerako orduan ulertzen. Zergatik jokatzen dugu jokatzen moduan. Zergatik euskara erabiltzeko nahia edukitea, hainbat egoeratan ez dugu erabiltzen. Eta hori, pixka bat, ulertzen saiatzen gara, ez? Hori ikusi ostean, urrengo urratsa da, nik ulertu dut, zergatik galdu den hizkuntza, nik ulertzen dut egoera honetan nik zergatik jokatzen moduan, baina orain egin behar dudan bidea da hizkuntza hori berreskuratu, normalizatu. Normalizatzea bidean, zer egin behar dudan aztertzen dugu. Nun nagoen, eta hor ja baliabideak ikustera pasatzen gara. Zer baliabide eduki ditzakedan, egoera desberdinak niretzako oin arte nolabait gainditu ezin zianak gainditzen joateko. Hor sartzen gara interakzio pertsonalaren kontuetan, bi pertsona harremanetan jartzen dienean, ze gertatzen den, ikuspegi linguistikotik aztertut. Gatazka badago, eta gatazka ez da printzipioz txarra, naiz eta hitza berak ematen duen, ez dakit, gatazka zerbait negatiboa dela. Planteamentua da gatazka horiek kudeatzen jakin behar dugula. Eta gatazka kudeatzeko une egoki batzuk bilatu behar ditugula. Harremanetan sartzen garenean, nik euskara erabili nahi dut, berak ez dit biderik ematen horretan, hor gatazka bat sortu daiteke. Egoera hori kudeatzea da kontua, eta beti be kudeatzea nik kudeatu behar dut. Ez diot eskatu behar berari ez dakiz zer kudeatzeko, ez behintzat esplizitatuta. Bai, nire portaera sakaso. Bai, ulertzen da? Hori inoztian, euskeraz erosoago sentitzeko, eta hori da oso importantea tailer honetan, baliabideak eskuratzen saiatzen gara. Eta esaten duguna da, baliabideak ez dira nik emango dituanak, edo dana dagoen islarixak, edo tailerra zuzentzen duenak emango dituanak. Da, tailerrean bertan sortuko direnak. Eta aztertuko dira, hainbat kasu, hainbat egoera, nahikotza bereiak, eta hor jokatzeko moduak, eta zein izan daitekeen egokixena.
Hurrengo puntu bat izaten da konvergentzia mailak. Konvergentzia ulertuta gaztelaniara pasatzen garen momentua. Bai? Hori da konvergentzia ulertuta. Nik nire portaeran, ez dakit, begiratu soil batera, esan dezakit, bueno, mutil honek ez dakit, lehenengoan pasatuko naiz gaztelaniara. Bai? Edo probatu dezaket, edo probatuta eutxi, edo hor dago, konvergentzia hori atzeratzeko prozesu bat, ezta? Zenbat eta maila gehiago gainditzen ditudan, bai, orduan eta euskara gehiago erabiliko dut, bai? Eta azkenik, guzti honetan, komunikazio asertiboa, ezta? Gatazka, lehen esan dugun hori, gatazka hori kudeatzeko eta gatazka horiek ez joateko leherketara, oinarri batean dagoena da komunikazio asertiboa. Norberaren helburuak aurrera eruatia, bestia aintzat hartuta. Bai? Ulertzen da? Pixka bat lagu-xamar esateko. Bueno, ez dakit, saiatzen garena da tailerrian, Nikola irudikatu dut, bai? Tailerrak 10 ordu dauzka, utxienez, eta orduan horre biltzen garenean, mezu edo ideia hauek zabaltzen, ez? Batetan nik euskara erabili nahi izan da, gaztelania erabiltzen badut, bai? Zer egiten dudan, ezta? Piskat, kontziente izatea. Egiten dudana da, lehenengo eta bain, neure buruari, bai? Esaten ari naizena, bidaltzen ari naizen mezua da, besteak nahi duena egiten dut. Betik, menpean nago. Betik, ez dakiz zer. Mezu horiek, neure buruari behin eta berriz zabaltzen ari naiz. Eta horrek kalte badakar. Bai? Euskal Herrira etorri berridan bati ze mezu zabaltzen ari gara, berarekin euskara erabiltzen ez baldin badugu. Zikira probatu ere ez baldin badugu egiten. Lehenengoan gaztelaniaz erantzuten baldin badugu edo hitz egiten badugu. Esaten ari garena da euskara ez da zuretzat. Bai? Hau guk erabiltzen dugu hemen gauden ez dakizen batzuk, baina zuretzat ez da euskara. Bai? Oraindik euskara ulertzen ez dutenei zer mezu ematen diegu, bai? Ez lasai, ez da beharrezkoa, bai? Nik erderaz egingo dizut, eta zuk ez daukazu ulertu beharrik, bai? Hemen moldatzeko, nolabait pixkat esakertzen ari naiz, baina mezu horiek zabaltzen ari gara. Oraindik hitz egiten ez dutenei, akaso ikasten ari dira, ahalegin handi bat egiten ari dira, jende horri gure portaera gaztelania erabilita, zabaltzen ari garen mezua da, euskara ez da duina, bai, animo, bai, ikasi, baina ikusten duzu, nik neupe zuri erderaz egiten dizut, naiz eta zuk ahalegina egin, ezta? Hitz egiten hasten direnei, hor dauen beste multzo horri be, esaten naiz, nik erderaz, niri euskaldun berrin bat, eta hori egoera horrelakoak askotan gertatzen dira, etortzen bazait euskeraz, ahalegin bat eginaz, eta nik, eta horrelako egoeratan askotan euskalduna pasatzen da gaztelaniara, hor, ze mezu ematen ari naiz, bai? Ematen ari naizen mezua da, ez duzu nahikoa ondo hitz egiten. Ez dakit ez, komunikazioan ez dakit zer, eta venga, bai? Ulertzen da? Eta horrekin batera egiten duguna da, beste euskal hiztunei, bai? Gure ingurukoei euskara erabili nahiko luketenei eta erabiltzeko potentzial handi badago, hoieri nolabaiteko eredu negatibo bat emoten, bai? Horre zer dakar? Euskararen erabilera murriztea, bai? Joan gaitezen aztertzera, ze gertatuko litzakeen, bai? Edo ze mezu zabalduko genituzkeen, euskaraz hitz eginez. Lehen esan duan, konvergentzia kapa horiek atzeratuaz. Hainbat momentutan, probatuaz, tik euskaraz egingo dut, eta gero ikusiko dut, eta hori kudeatzen saietuko naiz, zabalduko ditudan mezuak, segurazki lehenengo eta importanteetako bada, neure buruari esaten ari naizena. Neure buruari esaten, mintzet, nahi duzunan lortzen ari zara, ondo ari zara. Sentimentu aldetik eta eroso sentitzeko aukera bada. Eta mintzet, etorri berriei, Euskal Herrira etorri berriei, nik esango diet, hizkuntza hau zurea ere bada. Hemen bizi nahi baldin baduzu, hemen existitzen da hizkuntza bat, hemen badago hizkuntza bat. Ikasi egin beharko duzu hizkuntza hori, ni laguntzeko prest nago, baina ez dakit, bai? Oraindik euskara ulertzen ez dutenei, bai? Hori, mezu hori beharrezkoa duzu, bai? Ez duzu ulertzen, baina hainbat egoeratan,
jakingo bazenu, ulertuko bazenu, beste zer bat edukiko zenuke, bai? Oraindik hitz egiten ez dutenei, hizkuntza hau duina da, osea, merezi du, osea, ez, animo, bai? Pixka bat, mezu hori, ez? Hitz egiten hasten direnei, euskaldun berrin bat etortzen bazait, lehenko egoeran da, nik euskeraz jarraitzen badut, eta euskeraz erantzuten baldin badiot, eta euskerari eusten badiot, zabaltzen diodan mezua da, ondo ari zara. Komunikatzean, nirekin euskeraz komunikatzea lortzen ari zara, eta ondo konpontzen gara, bai? Eta beste euskal hiztunei eredu positibo bat ematen ari gara, bai? Ulertzen da? Horrek zer dakar, azken finean euskararen erabilera areagotzea. Eta hor, kokatzen da, tailerraren helburu nagusia. Ikusteko, zein dan euskal hiztuna edo euskara erabili nahi duen baten ibilbidea, estremo batean egongo da, hizkuntza erabiltzeari uko egiten diona. Euskararik ez du erabiltzen. Eta hori ulertzen dugu, lehen esan dugu, esplikatzen dugu tailerrean, zergatik iristen garen egoera horretara, ezta? Esplikatzen dugu, zer arrazoi dauen, zigorraren kontua, ereduen kontua, pixkat hori irudikatzen dugu, eta jende batek uko egiten dio euskara erabiltzeari. Uko egitetik hurrengo urratsa kontzientzia hartzea da, bai? Pixkat zatea, ni benetan hizkuntza sumisioa aplikatzen ari naiz, bai? Ez dut euskara erabiltzen, erabilnezaken guneetan. Kontzientzia hori edukita, bai? Pasako gineke leialtasun linguistiko bat edukitzea, euskara erabiltzera, bai? Segurazki, hasieran oso txikia izango da, aula izango da, bai? Hortik, nik baliabideak baldin badauzkat, eta gure asmoa tailerrean da, baliabide horiek ematea hor kokatuta dagoen pertsonari, bai? Leialtasun linguistiko hori aula izatetik pasako da, indartsuagoa izatera, eta hor, hizkuntzaren normaltasunan lortzeko bidean jarrikoa, bai? Berez, tailerrak esplikatzen baldin badu be prozesu guztia, batipat kokatzen da leialtasun linguistiko horretan. Horregatik izan dut, zuzenduta dagoela euskara erabili nahi dutenei. Bai? Ja, kontzientzia bat dutenei. Eta lehen esan dut, konvergentzia maila ugari dauzkagu, eta askotan ez gara oso konstiente noiz konvergentzien dugun gaztelaniara, eta horrek zer eragin daukan, hemen ikusi dugu moduan, ez? Uko egitetik da euskaraz erabiltzea agurrean ere, bai? Abia puntua hori da. Hor, zero, euskara erabat baztertzen dugu. Baina nik lehenengo hitza euskaraz egiten badut, eta lehenengoan aldatzen dut, ezer gutxi egiten dut, baina asko egiten dut aldi berean. Nabil, erakusten, hizkuntza bat badagoela, eta hor erakusketa horrek baduka eragin bat, ez? Orduan, agurra euskaraz egiteak badauka bere importantzia. Agurra euskaraz egin, eta egoera horretan naiz eta berak erderaz erantzuten diala. Hor, eusteko gai baldin naiz, bigarren interakzio horretan euskerari, eta ez da ez errespetu falta, ez da ezer, beste urrats bat ematen ari naiz, bai? Ulertzen da? Hemen oso ohituta gaude, ez dakit, begiratu aurpegira, neska horrek ez dakit euskeraz, dauka Amerikar itxura bat, ikaragarria. Beltza da, ez dakit euskeraz, maolako kontuak. Edota ez, nik euskeraz egin diot, berak erderaz hitz egin dit, ez daki euskeraz, ez. Hor, esaten ari dana, berak erderaz hitz egiten duela, hitz egin didala momentu horretan, ez euskera ez dakienik, eta ez euskera ulertzen ez duenik. Egoera horiek guztiak aprobetxatzen joan behar dugu, poliki-poliki, euskera eroatea, konvergentzien maila azkenengora, zenbat eta beranduago konvergitu gaztelaniara, orduan eta hobeto. Hau da, pixka bat, bidea edo, normalizazio bidean. Eta bukatzeko edo, ideia zaparra da, besterik gabe, tailerretan zabaltzen dian ideiak, ez? Pixka bat, aztertzen dianak eta zabaltzen ditugun ideiak, ez? Gure aukera linguistikoa eginda, hobeto bizi gaitezke. Lehen esan duen, neure buruari ematen diodan mezu hori importantia da. Guk, geure aukera linguistikoa eginda, hobeto bizi gaitezke. Geure espazio propioan eragiteko aukera daukagu. Nik nire espazio propioan, nire portaera hori landu dezaket. Eta hor, egin ditzaket gauzak. Egoera asko eta asko aurre ikustekoa dira. Beraz, prestatu ere egin ditzakegu. Ni bilera baten sartu behar baldin naiz,
Bueno, gutxi gora bera badakit bilera horretan ze giro dagoen, ze bat euskaldun dagoen, ze euskaraz galdera egiten baldin modut, ze giro sortuko dan. Egoera horiek presta daitezke. Eta prestatze horretan, erabiliko dituguna dira, lehen aipatu ditudan baliabideak, ezta? Hor danon artean konpartitu ditugunak, eta hori baliabide horiek, ez? Jokaera aldatu daiteke. Urte askotan zehar, euskaldun elebakar izatetik, bai, euskara galtzera pasatu gara, edo ez erabiltzera. Portaera bat, jokaera bat ikasi egin dugu. Zigorren bidez, ereduen bidez, ez dakiz eta bakizer. Portaera hori ikasi dugun bezalaxe, ikasi dezakegu kontrakoa, ezta? Ikasi dezakegu euskara erabiltzen ahalik eta egoera gehienetan, bai? Eta hori, aurrera erugaten. Gure jokaera mugatzen gehien bat, geuk mugatzen dugu. Askotan oztopoak kanpoan ikusten ditugu. Baina ez, askotan, erabilera mugatzen duen faktore nagusina geure baitan dago, ez? Geure aurre iritzietan, bai? Geure, ez? Geu pentsatzen dugun horretan, bai? Eta momentu konkretutan pentsatzen dugun horretan. Eta hori ere aztertzekoa da, ez da? Nik ze muga dauzkat, ze konprobatuta dago, guk dano joango bagina, eta printzipioz garbi eukiko bagenu, probatu egin behar dute edozein egoeretan euskara erabiltzen, eta joango naiz bilera batera, joango naiz ez dakin ora, arutza eta euskara erabilgot. Hori horrekin bakarrik, jarrera horrekin bakarrik, konponduko genituzke, bai? Hainbat eta hainbat egoera, orain arte gaztelania erabiltzen ditugunak. Bai? Pasako gineak euskara erabiltzea. Badago hor, ze bat, sinismen propiorek mugatzen gaituel, ezta? Hizkuntzari eustean, eroso eta ondo sentitzea da lortu beharreko. Hori da helburu bat. Nik euskaraz hitz egiten baldin badut, eta motilonek gaztelaniaz, ni lortu behar dudana, egoera horretan ni ez izatea aulena, ni ez izatea zer oso sentituko dena, bai? Nik lortu dezaket hor mekanismo batzuen bidez, ni eroso sentituko naiz. Lehenengo egunean, segurazki ez dut bat edo beste eruan gaudut, baina denborakin hori lortzen da, entrenatu daiteke, lortu daiteke hori, bai? Jokaera linguistiko asertiboa ez da askotan, hori kontzientzia kontua da, ez, askotan da baliabide kontua eta baliabideak aprobetxatzearena eta baliabideak ikustearena. Orduan, guk asko tailerrean egiten duguna da, batetik egoeren analizia, bakoitzak bere egoera ditu, egoeren nolabaiteko zailtasun maila bakoitzaren arabera, bakoitzak esango du, eta hori erabat subjektiboa da, niretzat zaila den egoera bat izan daiteke nire kuadrilako batekin euskaraz egitea, urte askotako konfiantza daukadalako, ez dakizer da bakizer, baina berarentzako erraza izan daiteke. Hain zuzen behar, argumentu berdinak erabilia, baina izakera desberdina daukagulako eta berak hori, ez? Orduan, zailtasun maila markatzen dugunean, ez dago zailtasun orokorri, danontzako berdina danik, ez. Baikotzak ikasi behar duguna da, nik zailtasun batetik laura jartzen badut, bat, erraxak, egoera erraxak konpontzekoak, ez dakit, tabernara joan eta euskaraz eskatu. Hori konpon erraxa da. Bi, erdi mailako zailtasuna dakoinak, bai? 3, zailtasun handikoak, eta 4, ezinezkoak, ezinezkoak iruditzen zaizkit, bai? Hori inostean, praktikara etorriko da, eta progresibitatea markatzen modunean, ez? Progresibitate hori, tailerrean normalean egiten duguna da, ez da izaten tailerrean saiatzen gara gutxienez, ez izatea oso jarraian, bai? Tartean, baldin bada 5 orduko, 2 egunetan egiten baldin badu tailer hori, tartean astebete, edo gehiago guzten, nolabait jendeak probatzeko aukera eduki dezan, ez? Pixka zailtasun hori, eta probatu, eta hurrengo honean kontatu, eta niri egoera honetan hau egin nuen, eta hor irtenbidea bilatu nuen, eta konpartitze horretan. Orduan, hor dago progresibitate baten kontua, ezta? Eta segurazko nik niretzat momentu honetan errexak diranak konpontzen ditu danean, bai? Niretzako abia puntuan ezinezkoa zirenak zailak izatera pasatuko dira. Zaila zirenak pasatuko dira erdi mailako zailtasuna edukitzera, bai? Tektrisa ez dakit ezagutzen duzu, ez da? Antzerako jokua da, ez da? Zuk bekoa konpontzen dituzunean, goikoak bera jaisten dira, bai? Hori da, pixka bat hor jokuan sartzen dana. Argudiatzea eta eztabaidatzea saihestu behar dugu, bai?
Argudiatzea eta eztabaidatzea saiestu behar dugu, besterik gabe, ez dakit askotan entzun izango zuen, ze nekeza da euskaldun izatea, ez da? Beti justifikatzen, beti ez dakiz zer, beti ez. Eta nik ez daukat inori esplikazioak zertan eman euskara erabiltzeagatik. Bai? Ez daukat esplikazioa. Are gutxiago, barkamenik ere ez daukat eskatu beharrik. Zenbat aldiz egiten dugu euskara zuzendu norbaiti, berak erderaz ez dakit, no ze euskara. Barkatu, ari gara, ez, nolabait, ez dakit, logikarik ez daukan gauza bat egitea. Hotzean, azten bazarete pentsatzen, euskera nire hizkuntza da, hizkuntza ofiziala da, euskal herrikoa da, gaztelania da, hor dagoena, eta punto. Nik ez daukat euskara erabiltzetik barkamenik eskatu beharrik, eta askotan egiten dugun kontu bada. Argudioetan sartzea eta eztabaida luzetan sartzea, bueno, bai, nik nahi baldin badut. Ni horretarako gaur jaiki naiz gogorrekin, eta animo, venga, gaur ordu pare bat, bueno, venga egurra, ez? Baina normalean horrek ez du emaitza oso onik ematen, ez? Nekea sortuko dizu, ze sartzen zara eztabaidatzen eta betik argudiatzen, eta bestiei aurre egiten, eta ez dakiz zer, eta etekina, ez da izango, ez dakiz ematekoa, ez? Bale, hori be aintzat hartzeko kontu bat. Baliabideak, psikologiaren ikuspegitik, baliabideak hiru mailatan edo kokatzen dira, ez? Portaera bat aztertzeko triangelu bat daukagu, hiru erpinetan. Erpin batean nengo da maila kognitiboa, bestien maila motorra, eta hirugarrenean maila fisiologikoa, ez da? Maila kognitibo horretan da zer pentsatzen dugun, bai? Eta nik zer pentsatzen dudan, ez dakit, ni 40 urte dauzkat, eta bizitza bat, eta ez dakit zer, ni badaukat eraikitzen nire ideologia bat, nire historia bat, neuria propio dena, hori da orokorra, ez da? Horrepe importantzia badauka. Baina askotan, importanteena da, egoera konkretu baten sartzera noianean, momentu horretan neure buruari ematen diodan mezua. Ni bilera batea sartu behar baldin badut, eta neure buruari esaten badiot, Elias, hor barruendo tipo bat, hasiko da lehenengoan esango dizu, gaztelaniaz egiteko, eski. Behenik esaten badiot, venga Elias, euskeraz eta beste mezu batekin sartzen baldin banaiz, segurazki egoera hori konpontzeko aukera gehiago dut. Maila fisiologikoan ere sentitzen dudan hori, bai? Oso importantea da. Nik egoera baten frustrazioa sentitzen badut, egoera horretara berriz bueltatzeko arazo gehiago izango ditut, bai? Hau da, nik gaizki sentitzen banaiz, ez baldin dut lortu nire helburua, nekezago bueltatuko naiz berriz egoera hori probatzera. Aldiz, nik egoera bati irtenbidea eman baldin badiot, gaina gustora gelditu baldin banaiz, errepikatuko dut. Hori da, refortzoaren kontu hori, ez da? Eta, azkenik, motorrean zer egiten dugun eta zer esaten dugun oso garrantzitsua da. Eta hemen bakarrik ikerketa batek esaten duena, hor, komunikazio kontuetan, esaten danaren edukiak 100% garrantzia dauka. Gainontzekoa da ez komunikazioa, ez ahoskoa nola behi izateko. Hor asko komunikatzen da, gestu batek, ez dakit, askoz ere importanteagoa da hori. Bai? Osea, postura batek, tonuak, doinuak, erritmoak, ni hola jarrai edo atzean jasarri, edo hemen estrau batean jasarri edo jasarri, hor hainbat eta hainbat gauza daude. Lehen esan dudana, ez? Euskaraz hitz egiteatik ez daukagu zertan azalpenik eman. Ez. Batzuetan geuk ere izaten dugu 30 eskutik. Ez dakit, musean baldin badakizue 30 eskutik eukitzea, bueno, zer dan, ez da? Egoera horiek aprobetxatu egin behar ditugu. Ni baldin manaiz bezeroa, eta denda batera joaten manaiz, eta denda horretan, ez badidate euskeraz hartu nahi, eta alboko dendan, ez, bai, bueno, denda horri izango dut, agur, gero arte, bai? Piskat, erabiliko dut, ez, nire, ez, 31 horiek eskutik eukitzea. Denda bat, bilera bat, nahi duzuena, bai? Erregistroak objektiboago hierarkizatzen laguntzen digute, indartu, motibatu. Tailerrean, azpimarratzen duguna asko da, helburuak markatu dituzu, zailtasunak, eta ja, eragiten hasi zara, probatzen egoerak. Ondorengo kontua da, arrakasten eguneroko bat edo jasotzea. Eta jasotzea, zuk gainditu dituzun egoera horiek, zuruk euskera erabiltzea lortu dituzun egoera horiek. Eta egitea zerrenda bat, ez? Egoera horietan, hau egin dut, horrela egin dut, eta gainera emaitza hau izan da, eta nire sentimentua hau izan da, bai?
Eta horrekin lortuko duzuna da, zure portaerari indartzen joatia, baliabideak gehitzen joatia, ez? Urringoan, aukera horiek aprobetxatzeko beste animo batekin egotea, ezta? Lehen esan dudana, zailtasunaren arabera antolatu eta progresiboki joan, ezta? Guzti hau da, edo ideia honek guztiak dira, tailerrean lantzen direnak, azaltzen direnak. Bai? Eta bukatzeko, egiten duzula, huskeria izango da, baina oso garrantzitsua da egitea. Hau gandik esan dakoa da. Bai? Eta hori da. Probatu. Ikusi egoera guztietan. Eta joan euskeraz. Eta ikusi. Bai? Eta hortik etara ondorioak. Bai? Ez dakit. Saiatu naiz laburtzen. Tailerra zer dan. Ordu erdi honetan. Besterik gabe, eskerrik asko.